tortura kontatzea ekimen konprometitu eta ausarta da. Lehenengo urratsa, torturarekin behingoz eta betirako bukatzeko, tortura garaitzeko. Argitzen dokumentala, tortura pairatu duten guztiei eskaini nahi diegu. Sakanan, 149 baino gehiago izan dira. Gaur, hemen, dena presente ditugu. Torturaren egia, itzaletik argitara ateratzeko helburuarekin egina dago. Inor, tortura berriz pairatu ez dezan helburuarekin egin dugu. Guztionik, bizirik gaude eta lehen pertsonan konta dezakegu. Gizarteari eta etorkizuneko belaunaldiei zor diegu gertatutakoa argitzea. Hori baita, praktika hori desagertarazteko modurik eraginkorrena. Inork ez dezala, inoiz gehiago, guk bezala tortura pairatu.